gaur gauean hemen, Zurrera ikastolako langile batzuk, bertan pasa dugu gaua aldarrikapen gisa 2023an hezkuntza sailak eta labek sinatutako aurre akordioa ez delako betetzen ari. Eta presio pixkat egiteko asmokin, ekintza hori burutu dugu. Bildu gera bi aldarrikapen nagusi egiten nahi garelako. Bere garaian akordio hortan esan ziguten langile guztien soldata ekiparatuko zela publikakoekin, eta bakarrik ekiparatu da dozenteen soldata. Ez dozenteena hor jarraitzen du, eta ikastolaen gaine hortzen nahi da beraien diru sarrera igotzea edo ez igotzea. Eta bestea, lan orduen homologazio bat egingo zela, eta azterketa bat egingo zela, eta daramagu 2 urte, eta oraindik ez dira aztertzen ere hasi. Orduan, mobilizazio bezala, pentsatu dugu bertan gaua pasa, eta etorkizunean, segurazki mobilizazio gehiago beharko ditugu.